gaur Madrigo Kongresuan iruzur berri bat gauzatu da. Gaur, erregimenaren alderdiek, frankismoaren erreformaren fruitua izan zan estatu eredua beste urteluz ez erabaki dute. Frankoren oinordekoaren abdikazioa itzaki hartuta, estatu eredua beste berrogei urtez luzatzeko operazio kosmetiko utxa egin dute. Gaurko bozketarekin, Pepek eta Pesoek herri honen ukazioan eta herritarron eskubiden bortxaketan oinarritzen den estatu ereduari argi berdea eman diote. Horren aurrean, benetako austura demokratikoaren alde lanean jarraituko dugu. Hau da, demokraziaren alde, erabakitze eskubideen alde eta herritarron eskubideen alde. Beraz, Espainiar inposeketaren aurrean borrokan jarraituko dugu. EH Bilduk herritar Libres osaturiko Euskal Errepublika askea eraikitzen alde egiten du. Eta dei egiten diogu Euskal jendarteari kalera atera dadila aldarrikapen hau lau haizetara zabaltzera. Hori dela eta EH Bilduk datorren ekainaren emeretzirako ego Euskal Herriko lau hiriburutan mobilizazioak deitzen ditu. Mobilizazio hauen leloa, herrien eskubiden alde, gurea Euskal Errepublika askea izango da. Mobilizazio hauek irekiak dira. Hau da, ego Euskal Herriko hiriburutan egingo diren mobilizazio hauek, monarkiaren aurrean eta inposaketaren aurrean, gure herriaren aldarrikapen demokratikoen aldeko bosgara izan behar dute. Demokrazia, herri eta herritarren esk erabakitze eskubiren alde. Herritar eta eragile guztiak deitzen ditugu beraz, ekainaren emberetzean, aldarrikapen eta plazak konpartitzera.